planeta hauek dira, hain zuzen, printze txikiaren ipuinean oinarritutakoak. Zue printze txikia irakurri zuen? Bale. Bueno, lehenengo planetan dakazute Moskorra. Eta Moskorrak bihurtu du bere planeta botella bat bihurtu du. Bigarrenean dakazute erregea. Hauek, horrekin egiten dena da, burua eta batzuri ahoa ere bai mugitu. Eta orduan horre mekanismo horretan gatillo baten bitartez eta mikrofono batzuen bitartez, eta orduan hitz egiten dugun haren batera, ahoari ere mugimendua eman. Gero honek, barila hauek dira, besoekin eta ere mugimendua bizitza emateko, eta honekin aginduak emateko. Eta ere daude margotuta pintxura fosforitoarekin. Egiten dugulako montaje honetan, argi beltzarekin lan egiten dugu. Norberaren jantzia, atzeko panelarekin onditzen danean, desagertu egiten da beltza. Jatzen nintzen horrela, eta kras, jatzen nintzen ondo, eta harri-gari, hartzen zuen kortina. Pasatzen zuen horrela, eta nire desagertzen nintzen, eta bera azaltzen zen, barruan. Diko nahi, ez dakit nola egiten zuen benetan. Bueno, hau, beta urte horrena, ospatu benuenean, egin zuten omenalditxo bat zestaban, antxongiro jaialdietan, eta hauan egin zuten laburpen bat, hainbat, antzerki lanen gauri. Bueno, gaur izan da gure azken eguna, umeekin. 4 egun izan ditugu, herriko ume guztiak bertan parte hartu eta beraiei behintzat erakusteko orain arte egin ditugun lana, non gauden, nola banatzen ditugun espazioak, orduan aukera izan dute, lehenengo ikusteko laburpen batzukola, hainbat montajena, Marisorgi, Printze Txikia, eta gero argazkiak ere ikusi dituzte beste montaje batekoak, gero teknika ezberdinak, zertan burraku bat, zertan eskuko panpin bat, marionetak, sistema desberdinetako txontxongiluak, larruzkoak, barilazkoak, gatilezkoak, planetak, gero materialak, batzu dira latezkoa, beste batzu dira espuma, beste batzu dira fibra de vidrio, ez, Larra? Batzu barila, eta katiluak, eta abarez. Gutxi gora bera nahi izan duguna da, pixka teknikak eta antzerkiak erabilitugun gauza, teknika diferenteak erakutziz, beraiek ere, antzerkia egiteko modu diferenteak pixkat ikusi, ikasi, eta egiteko gogo gehiago izate hori, ez? Pixka bat, antzerkia hurbiltzeko gogo pixkat hori sortu pixka bat. Eta nik uste helburu hori lortu dugula umeak egon direlako, egon dira esponjak bezala, dana batzen. Saio guztiak ez dira berdinak izan, zeren izan ditugu lehen hezkuntzako ume guztia pasatu dira hemendik, orduan 6-7 urteko umeekin eta 8 urteko umeekin erabili dugu beste dinamika bat. Orduan jolas dramatikoak eta egin ditugu desberdinak. Ia 5 eta 6 mailakoekin, testuak irakurriz eta beste linea batean. Eta gero garbi dago antzerkia ez dela berdina, zuzentzea pertsonaldu bati edo ume bati. Enfokea da guztiz desberdina. Ume batek hartzen du jantzi bat eta erratz bat eta bihurtzen segitxoan egiten du pertsonaje bat. Pertsonaldu bati eskatu behar zaio egoera nimikoa eta hainbat gauza. Gauza horiek ez ditu ikutu. Gure helburu izan da zaletasun hori sortzea, berai taupada ezagutzea, taupadaren trajektoria, ze gauzak egin ditugun eta esnatzea goze hori. Eta usten dugu lortu dugula. Aurpegietan eta ikusten nabaritzen da. Gero lehen aldiz agian entzun dute zer da burraku bat, zer da planetaren, zer da kamara beltza, esplikatu diogu baita ere zer da kamara beltza, zeintzu dira zen baldintza teknikoa kamara beltza osatzeko, eta ni harrituta gelditu nahi ze interesekin jarraitu duten dana. Eta ipuinan egiz Marisorginena naiz eta simple izan, berdin umeak eta berdin andereinoak, egon dira guztiz interesatuta. Jarraitzen zuten, ilusi berdinarekin ez. Eta gero hori, valorazioa ere, alde egin dutenian irakasleak eta horrela, valorazioa ere oso onak egin dute, beraiek ere, ikusi dituztelako umeak,
eta hemen jarrera oso egokin izan dela, eta txertatu dugu humorea ere bai, tartean anekdotak ere sartu ditugu, eta hor zeharka ere bai, tratua, animali ematen zaien tratua, guk osoekin zeharreman izaten genuen, nola ez genituen kaiolan izaten, eta bueno, holako baloreak ere aprobetxatu dugu txertatzeko. Hau da lapurra eta hau da espia, hau da larra eta hau ni naiz, bai? Bueno, xeritzen bazarete, bueno, nahi dezute jakitea zer gertatzen da. Beti dago berdin Pinotxo. Ez dio lagatzen hitz egiten, beti gezurrak esaten ditu alko, baina nahi du musika pizka, baina pizka bat bakarrik jarriko dugu, bakarrik pizka. Ez dela, maten du latabe, ez du hitz egin ezkero. Hitz bat esaten badu, nolako izango da? Bai, ordan horretu da horrela. Begira, hemen bizitzan Irene. Ikusten dezuten bezala bere txea doktorea zen, lorekin, bere barrazkiloa hauek ere manipulatu egiten dira, marillak dituzten, eta manipulatzen dira mai gainean, edo eszenatokiaren gainean. Hemen egongo bat baitzen zerena. Ilargi betearekin ikusiko dut zein da nilarrena. Eta uste, hasi zen, planiatzen, nola. Hau batean ilargi beteak erazanean, aterazan, hori zan atearen, hasi zen aterazan. Zeiten beso zuk hemen. Esan ziun zabita. Hori da, niko zabe. Ointxe bai harrapatu zaitu dala. Orantxe bai harrapatu zaitu dala. Ez. Ni bakarrik ikutu. Eskabat ikutu, inezu bakarrik. Bai, ikutu besterik ez dut egin. Manezo, barkatu bakarrik ikutu. Besterik... Bai, deten ikutu zure mentzua. Zure mentzua jaiotzen da nerea izango da. Lehen bizitatxo bat egitera. Betu, egunero babarunak egiten ditu. Badakiko etorri izan direla, ukaldean, bazkaltzen eta horrela. Gustatu zaizue? Bai. Orduan, orain joango gera tailerrera, bai? Eta Charlie? Ai, Charlie da. Horrein zer? Kazuri pez? Venga, hombre, ala lasai. Bai, bueno, hau da Carmen Zirkus. Eta guk batek ginen, larratariok, kalezkale, antzerki egiten, eta egiten genituen pertsonaje desberdinak. Bai? Zirkuan ze pertsonaje ezagutzen dituzu ez? Konambulista, malabarista, zer gehiago? Paiasoa, pertsonaje guzti horiek egiten genituen larrak eta dio. Zabaltzen dute. Zabaltzen dute. Zirilo, eta oso bere ama. Ordan Zirilo, larra zen Zirilo. Bai. Eta nintzen bere ama. Hau da beste zorgin bat. Bueno, pizka bat untuna zera. Zer, bai ala ez? Ez, nik uste baiet, ez? Guapa. Nahi bai, ez da. Beno, orduan hauek ere ziren, 8, 9, 10 pertsonai. Eta orduan, etxe bizitza handi bat genukan, 4 metrotakoa, eta barrutik eskilarak. Eta orduan hau da beste sistema bat, beste teknika bat. Hone buru hauek sartzen ditugu gure buruan, bai? Baina buru hauek, beraiek horrela, besterik gabe, ez dira ezer. Baina hau sartzen badezute horrela, eta ematen badiozu bizitza, oso polita. Eskerrak gurpila ditu alamaiak. Zelarrak, ia lebitu guztiei gurpila jartzen die. Ez da larra, nahi du niri ere pintzea, baina esaten diot ez. Bai, baina nik esaten diot ez. Hau zera gure taliara. Eta hor ikusiko duzu ez jantzia, bai? Hor dare jantzipila, ez dakite, bueno, sortuko genuke pertsonai bat, bale? Agian zera... Erezta? Gordua azten du behar bat izkapat, Zein egotako du lehenengo pelota? Egazu, egiten duzu pelota, eta orduan aterako zen sonido bat, berak irakalia jakiteko bota diosuna, bai? Zer dugu ditzik eragiko. Orduan, zu egongo zeramen matematikako, despatzen arbelean, eta zuk egingo ezu. Orduan, zuk, aiz! Eta zuek,
Kulpa nori botako diozue? Nori? Han egon da jarrita. Gainera batez ere, umeekin baloreak ere lantzen ditugu. Printze txikia, ume asko pasatu dira hemendik eta printze txikia da eredu bat, ez? Zer da adizkedetasuna, zer da maitasuna, orduan beraiek ezagutzen dute, askok ezagutzen dute ipuina. Eta gero simplifikatu dugu asko printzea eta printzesa, eta orain arte ipuinetan eta erabili eman zaien tratua ere Marisol ginen, guk pizkatxo bat desmitifikatu egiten dugu hori ere bai, eta emate dugu garrantzi gehiago harremanei eta beharrei, bera neskak alde egin behar du etxe hartatik itota dagoelako, bilatzen du pertsona. Adizkedetasunak duen garrantzia, adibidez, antzerkiare, landu dugunean beraiekin, erakutze diogu ez dela inor bastartu behar bakarrik itxuragatik, kanpoti datorrelako eta ez dutelako ezagutzen, ezin dela baztertu eta orduan hori zeharka, antzerkiaren bitartez, eramaten ditugu umeak reflexio batetara, gauzak ikustera, aztertzera, eta da modu ludiko bat, ezberdina da, ez dakit, biroso batek edo irakasle batek gelan esatea ondo portatu behar zarete, eta maitatu behar dezute datorrena, zue bezalako alako, da beraiei pasatzen zaie bizkatola, baina jolazen bidez, eta gainera pertsonajea beraiek baldin badira, bizi egiten dute egoera hori. Eta orduan asko zerretzago, nik kultura handi izan dut, beti nik ikastolan beti erabili dut antzerkia lana egiteko, beti. Gertatzen zarien edo zein egoera zarre bat, rekreoan, ero bestea, nik inoiz ez nuen aztertzen nola jarri eta guazen bizitzera hori, nola izan da. Orduan, hasten ginen eta egiten genuen estenifikazio bat. Nora zira, zer egin du, eta orduan ikusten dute beste modu batetara. Eta gero hori denporarekin ere gainera konturatu, hemen gero antzerki tailerrean izan dugun jende gaztea, garaiaretan uneak izandakoak eta gogoratzen dira, antzerkia aukera izan zutenak antzerkia egiteko eta probatzeko eta ze ondo pasatu zuten eta gogoarekin gelditu zirenak ere bai. Ez zutelako aukerarik izan eta orain etorri dira antzerkia egiten probatzera eta gelditu zitzaien arraura hori pixkat asetzera. Eta ja, helduagoa direnak ere, askok esan digute, hau da, gauza bat teknika ikastea, beste gauza bat ondo pasatzea, sormena lantzea, baina zenbait bat baino gehiago esan digu, eske nire bizitzarako, etortzen zait ondo, hemen aritzea eta hemen bizitzea horrelako fantasiak eta egoerak, hemen gauzatu egiten dira gauza. Zan nahi dut, aukera guztia dakazula zure ametsa gauzatzeko eta zure beldurrak ere ekarri honak gainitzeko. Pertsona bezala gauzatzen. Zer lana nola izan da? Aldo zue hau errekero batean prestatu erretza da, bat izuke ikastetxean, sartu da bizkatxo bat, berdia, zue pentsatu dezute izukatzea, ze gauzak egiten dituzu